Odei tripaundia. Bazen behin, odei bat zerutik bueltak ematen zituena. Tripa euriz beteta zeukan eta euria egiteko txoko bat bilatzen ari zen. Handik gertu gizon bat ikusi zuen teilatu gainean eta berarengana hurbildu zen. Egunon, gizon, utziko aldidazu hemen euria egiten mesedez? Esan zion odeiak. Ez, ezazu hemen euria egin, teilatua konpontzen ari naiz, eta euria egiten baduzu nire etxe guztia busti egingo da. Erantzun zion gizonak. Ondo da, banoa beste leku batera. Esan zion odeiak. Handik hurbil, baserritar batzuk ikusi zituen bere traktorearekin. Eta haiengana joan zen. Egunon, baserritarrak, utziko aldidazu hemen euria egiten mesedez? Ez egin euririk, hasiak landatzen gaude, eta euria egiten badu orain, ez da ezeraterako, egin beste egun batean, mesedez. Esan zuten baserritarrek. Ondo da, beste leku batera joango naiz. Esan zuen odeiak. Odeia beste leku baten bila hasi zen, baina bitartean geroz eta potoloa egiten ari zen. Orduan, emakume bat ikusi zuen arropa eskegitzen eta berarengana joan zen. Egunon, Andrea, utziko aldidazu hemen euria egiten? Ez, mesedez, erropa zintzilikatzen ari naiz eta bestela busti egingo zait. Ondo da, beste leku batera joango naiz. Esan zuen odeiak. Handik gertu, ume talde bat ikusi zuen, eta haiengana hurbildu eta esan zien. Egunon, umetxoak, utziko aldidazu hemen euria egiten mesedez? Busti egingo gara! Joan leku batera! Ondo da, beste leku batera joango naiz. Eta odeia beste leku baten bila joan zen. Odeiak geroz eta tripa handiagoa zeukan, eta potolo bihurtu zen. Handik gertu, itsasontzi bat ikusi zuen itsasoan, eta arantza joan zen. Itsasontziaren gana heldu zenean, tximistak, euria, haizea eta trumoiak bota zituen itsasontziaren gainean. Ekaitz erraldoi bat egin zuen. Ekaitza amaitu zenean, gure odei tripaundia txiki geratu zen. Eta azkenean, loretxo bat ikusi zuen harri baten gainean. Lorearen gainean jarri zen, eta tripan geratzen zitzaion azkenengo urtanta bota zuen. Horrela, gure odei tripaundia desagertu egin zen.